eta urratu da, eta higatu da, eta higatu da baita onartutako autogobernua ere. Honek erabat argitan uzten duena da, utxe egiten duena dela, estatuarekin herri honek duen harremana, harreman mota, menpekoa, harreman subsidiarioa, interes eta komenientzien arabera aldatzen dena. Pandemiak erakutsi digu, estatuak monopolizatu egin duela espazio publikoaren egitura hau guztiz baldintzatuz. Eta herri honek etorkizunean hartu behar dituen erabaki estrategikoen aurrean, ezin du etengabe Madrilera begira, Madrilera eskatuz eta Madrilera erregutuz ibili. Subsidiarioak izan gara, baita maskarillak jarri eta kentzeko ere. Egungo erakundetzeak bere egunerokoa eta bere etorkizuna ziurtatzeko, arlo sozioekonomikoan, hezkuntza arloan, osasun arloan, krisi klimatikoari aurre egiteko, nazioarteko harremanetan, euskararen etorkizunari begira, bere etorkizuna oroar ziurtatzeko, ezinbestekoa zaio erabaki alizatea. Estatu egiturak eta subjektu politikoaren errekonozimendua beharrezkoak zaizkio herri honi. Botere funts ahalik eta zabalena, berdinetik berdinerako harremana eta hau guztia beteko denaren bermea. Hor baitago, besteak beste, koska, ze estatus dugun betikoa betiko nahi ez badugu, beste harreman bat beharrezkoa dugu. Zentzu honetan, erabakitzeko gaitasuna duen sujetu politikoa premiazkoa da, testu inguru honetan, urgenteak diren politika publikoak gure beharren eta errealitatearen arabera heltzeko eta erantzuteko. Subordinaziotik herritarren borondate politiko demokratikoaren errespetura pasatzeko. Ez dirudi, hain komplikatua denik gure inguruko herrialdeetan gertatzen ari baldin bada. Hemen betoa eta gutxienekoak gehiengoari gailentzea da norma. Eta hori, anomalia demokratiko bat da. Gaur lortu dugun akordioa sakona da bere soiltasunean. Espainiako konstituzioak beharrezko erreformak jaso behar dituela, forma politikoa aldatzeko, baita errepublika bera jasotzeko ere, eta erabakitzeko eskubidea. Guk noski Euskal Errepublikaren aldeko autua egiten dugu. Debatea ez baita gure ustez monarkia ala errepublika, baizik eta monarkia ala errepublikak.